Guk Durangorentzako diagnostiko soziodemografiko baten beharra ikusten dugu. Oinarte udaletxeek erabili dauen lanketa izendalako beti arazoei azaleko irtenbide bat emotie, eta ez errotik konpontzia. Horregaitik diagnostiko soziodemografikoaren behar hori, ez? Azkenean diagnostiko soziodemografiko hori herritarrek beraiek borobilduko dabe, beraien iritzien eta beraien beharren arabera. Zer lortuko dugu diagnostiko soziodemografiko horrekin? Lortuko duguna izango da Durangoren egoera erreal bat jakikie, alor guztietan. Bai, hezkuntzan, etxebizitzan, eta modu horretan jakingo dugu benetan zein dan Durangoren behar izana, ze prioridade dauzen, eta benetan ze irtenbide eman behar dien. Eta horrekin benetan lortuko dugulako etorkizunerako plan bate osatzie ganoraz. Eta alor guzti horiei benetako, eta esan dute moduen, azaleko irtenbide bat emon beharrien errotik konponduko dugu zelako arazo horrek. Gainera, arazo horrek herrizek esango dozku zeintzuk dien, eta orduen iruditzen jaku hori, beteko dugula gure lana, benetan, ez? Herritarrei beraien beharrai irtenbide emotia.